errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Lehenago ere esan dugu aditz perifrastikoetan bi zati bereiz daitezkeela. Aditz nagusia, aspektuaren marka daramana, eta aditz laguntzailea, aldia, modua, pertsona eta numeroa adierazten dituena. Atal honetan, aditz laguntzailea aztertuko dugu. Euskara batuak lau aditz laguntzaile jasotzen ditu. Izan, edun, edin eta ezan. Etorri naiz, joan zaio, apurtu du, eman dio, ikus dadin, eser daiteke, azter dezan, on egin die zaion. Lau aditz horietatik bi nor motakoak dira. Izan eta edin. Eta beste bi nork motakoak. Ezan eta edun. Aditz laguntzailearen paradigmak lau multzo nagusitan sailka daitezke. Indikatiboa, subjuntiboa, ahalera eta agintera.